Txaleinak belarra jaten du. Ez du hibernatzen eta migratzen. Pinaburuak hainitz maite ditu. Belitxuna Afrikara joaiten da. Zeluan pelikano bat bada. Xaxeria behorlegin bizi da. Neguan adaptatzen da. Otxolapinak belarra jaten du. Ahiskin bizi da mendian. Atsemaiten ahal duen landare mota guziak jaten ditu. Azkena lunar da. Oianean bizi da lekun behin. Le lunar est un animal sauvage qui mesure environ 10 mètres et pèse 5 tonnes. Il est omnivore.